Larrialdi klimatikoari eta jasangarritasunari aurre eitzea ez da soilik tokiko gobernuaren edo administrazio publikoaren erronka. Guztion erronka da. Izan be, arazoaren parte guztio gara. Eta horregaitzikan, gure ustez garrantzitsua da guztion artean, desberdinen artean, erantzutea aurrean daukagun erronkari. Izan be, klima aldaketak ingurumenari, enpresei, ekonomiari eta oro har gizarte guztiari eragitzen dota. Eta horregaitzikan ikusten dugu inportantea dela ahots desberdinak eratuko dituen foro baten guztien edo desberdinen iritziak entzun, landu eta konpromiso sendoak lortzea. Aurretik aitzatu duten moduan, prozesuak desberdinen arteko elkarrizketak eta konpromisoak eskatzen ditu, eta horixe da, izan be arazoa guztiona da eta guztion artean egin behar dotzau aurre irten biadi. Eta hain zuzen, holaxe eratu da ez, mandatu organoa, desberdinen artean eratu da mandatu organoa. Eta nik uste harritzen prozesuak horixe eskaintzen da dela ez, guztion ahotsak entzunak izatea, guztion artean, aurrean daukauen erronkari aurre eitzeko guztion arteko konpromisoarekin.